hau bilatzen zaitut gaur 10 urteko haur zaunkaka datoz diru munipaltxau kopatik hartzen fenomeno beti zuen alde eskutik helduta daude raptarrek alde Beti berdin, hala ere ezberdin goitik beratak gora betik hainbat kultura batutak barruan erreke erreari emateko gutxa ametsak lortzeko konpromesua txutik irauntzeko gogortasuna okupa bidea zuzena zurea bezalauten kontrako jokabidea Okupazioa jarrera osoa berreskuratu pertsona bat, etxe bat kapitalaren menpeko mundu honetan handar jabedun baina gutxi dira zer, hemen dikitza, errekaldetik nola, bihotxez eta deia siniesten zenbat urteko txabarruan piko eta gogor utxikun kutxa